digitalizazioa, adimen artifiziala, provokatzen ari da gero eta persona kreatiboagoa behar ditugula. Eta nik uste dut enpresak konturatzen ari dirala, kompetentzia sozialak oso importantea dirala. Oronaideo da oronaren apostua etorkizuna irabasteko, nolabait esateko, ez? Oronaren berrikuntzaren ekosistema hemen dago, konpartitzen egunerokotasunean espazio fisiko berbera. Alde batetikan gure berrikuntza ekosistema da, eta bestaldetikan gure gizarterekiko daukagun konpromisoa, betiko konpromisoa oraindik ere indartzeko. Kolaboratzen dugu asko inguruko ikastetxe eta ikastolekin. Normalean batxilergo daukaten ikastola edo ikastetxekin, baita ere lanbide heziketako munduarekin eta unibertsitatearekin ere bai. Batez ere sortzen proiektu extraakademikoak nolabait bideratuta zenbait trebetasuna garatzeko. Gaitasun sozialarekin interpretatzeko eta kudeatzeko teknologia ematen dizkigun baliabide horiek edo abantaila horiek, ez? Ez dugu nire ustez bideratu behar hezkuntza bakarri pentsatzen enpresen beharrak elikatu behar ditugula. Sormena, kreatibitatea, erakusteko aukera daukagula txiki-txikitatik. Eduki artistikoak, asignatura artistikoak adibidez, izan daitezkela tresnak edo baliabide oso onak horrelako kompetentzia batzu garatzeko. Personak sortzea. Personak onak sortzen baditugu, personak hezituak sortzen baditugu, enpresentzat ere interesgarriak izango dira. Baina ez dugu jarri behar hezkuntza enpresen interesen zain edo menpe nolabait esateko. Ikasteko guneak atseginagoak izan behar dirala, hortarako inbertsioa behar dira, metro karratu gehiago ikasleentzat, gurasoak inplikatu behar dira ere bai, irakaslea egon behar dela oso kokapen importante batean gure gizartean, izan behar dira gure gizartean medikoak bezala. Prestigio handiko profesionalak izan beharko lukete.